Laugo motan egongo dira banatuta txapelketan arituko diren ogeita amabil selekzio. Lehen bonboan serie buruak izango dira Brasil, Anfitrioia, Argentina, Alemania, España egongo txapelduna, Kolombia, Uruguay, Belgika eta Suiza. Beste hiru bonboetan kontinenten arabera egongo dira banatuta eta herri aldea. Bigarnean zazpi selekzio, irugarnean sortzi eta laugarnean Europako bonboan bederatzi talde. Oni dago kio lehen zosketa eta ontatik selekzio bat pasatuko da bigarren bonbora Afrikako selekzioekin batera. Zauzketak zaurtzi multzotan banatuko ditu ogeita ma aldeak. Beti bezala multzoren bat edo beste oso zaila gerta daiteke. Iezar handiak ezin falta ditza Ronaldo protagonista nabarmena izango da ekitaldian. Bomboetatik bola kateratzeko lanian ez da glamurrik faltako. Zidan, Mataus, Kempes, Kafu, Canabaro, Herz, Gigiak eta Fernando Hierro kartuko dute ardura hori. Osagarri hauekin e... ikuskizuna garatuta dago. Lanak atzeratuta doaz eta bero handia egingo du zenbait zedetan. FIFA keskatida baina gaurkoan zosketan egongo dira jarriak begi guztiak.